kaixo, eta ongi etorri Aiaraldea komunikabideak antolatutako solasaldi honetara. Faktoriatik ari gatzaizue zuzenean, bai hemen gurekin dauden ikusleei, eta baita pantailaren bestaldean zaudeten guztioi ere. Korrika ate joka daukagu, astebete eskaz geratzen da, Euskal Herria zeharkatuko duen lasterketa honi hasiera emateko, beste behin ere, 2 urteren ostean. Aurrekoan, auki genuen Amurrioan lasterketari hasiera emateko ohorea. Eta, testu inguru honetan, edo, motorrak berotze aldera, Aiaraldea komunikabidetik ere, gure aletxoa jarri nahi izan dugu, eta horretarako elkartu ditugu hemen faktorian, korrikako edizio desberdinetan, korrikako barrunbeetan, korrikako tripetan lanean eta saltzan ibili diren eskualdeko hainbat kide. Gurekin ditugu Koldo Zabala, Irune Barrenengoa, Izar Mendiguren eta Angela Rico. Eta, hauek eta eskualdeko beste hainbat lagun, gaur gurekin egoterik izan ez dutenak ere, urte luzez ibili dira Euskal Herrian zehar, korrika eta lekukoaren aurretik eta atzetik dabiltzaten furgoneta horietan bueltaka. Nolabait, korrikak iraute dituen 2 aste frenetiko horietan, lasterketa barrutik bizitzen. Orduan, lehenik eta behin eskerrik asko bertaratzeagatik, eta gurekin tartetxo hau konpartitzeko tarte ateratzagatik. Eta besterik gabe, hauek beraiek azalduko dizkigute, furgoneta horien atzean dauden sekretu guztiak, anekdotak, nola funtzionatzen duen korrika, edo nola egiten den, lasterketa honek aurrera egin dezan 2 astez etengabez, horratzean magia asko badago, baina magia horren atzean ere magoak badaude eta lan asko be bai. Orduan, azalduko dizkigute hor sekretu guztiak, edo, behintzat kontatu daitezken sekretu guztiak. Orduan, gure protagonistei pasoa eman aurretik, gogoraraztea bai hemen faktorian zaudeten hoi, gero zabalduko dugula tarte txikitxo bat, airean edo tintontzian geratu diren galdera batzuk botatzeko, norbaitek kuriosidaderen bat edo galdetu nahi badie gure gaurko protagonistei, lasai asko gero zabalduko dugula tartetxo bat, eta pantailaren bestaldean zaudeten hori bebai, YouTube kanaletik, baduzu aukera bebai, iruzkinak jarri, eta guk helaraziko dizkiegu galderak gaurkoan protagonistei. Orduan, lehenik eta behin, eta hasteko, galdetu nahi dizuet, ea noiz eta zergatik animatu zineten, noizbait, korrikan modu honetan parte hartzera, hain modu intensoan, eta furgonetetatik korrikan parte hartzera. Eta hasiko nahi zurekin, Irune, badakidalako zu, hemen zaudeten non artean, zuk parte hartu zenuela lehen da bizikoz horrelako esperientzia batean, okerrez banago korrikaren 12. edizioan. Euskaltegian nengoela irakasle, Koldorekin batera, eta, momentu honetan ane, irakaslea zena bebai, esan zian, animatuko zara? Eta, enekien oso ondo zertan zetzan, eta, iruditzen zitzaidan, abentura eta privilegio polita. Eta, ezer edo asko pentsatu gabe, animatu nintzen, eta ia izan zen kristolako esperientzia, ederra. Ez dakit oso ondo deskribatzen, baina hemen egon garenok, magia, ezta? Magikoa, batez ere herri txikietan, eta gauetan oso jende gitxi dagoen tokietan, eta batean gitxien espero duzun tokian agertzen da pertsona bat, lekukoa hartzeko, eta hiri handietan gogoratzen dut hori zela
gogorra, jende pilo bat, kontrolatzeko zailagoa, baina, bueno, batez ere, esango nuke, bertan ezagutu dugun jendea, ezta, taldea, eta esperientziak. Ikustea jendearen posa lekuko hartzen duenean, edozen adinetako jendea, eta, bueno, eske da, ez dakit, magia. Bai, Irunek oso ondo definitu du hitz horrekin magia, ezta? Neu egon nintzen 2001 12. korrikan lekuko hartuta Iruneri eta Ane Morenori. Ane Moreno egon zen 11. eta 12. eta zerk eraman ninduen horra, pues Iruneren eta Aneren esperientzia eta beraien entzun da, bueno, pues hori, magia horrena, ezta? Eta, bueno, azkenean horre buruan neukana zen behitu gure herritik igarotzen denean aukera dute sasoiaren arabera 10 minutu, 20 minutu, ordu erdi korrikarekin batera joateko, pues itzela izan behar da Euskal Herri osoko herriak ezagutzea eta denpora guztian ikustea zelan hori jenteari pizten zaion ilusioa lekuko hartzen duenean, bide bazterrean ere daudenak txaloka, orduan hori bizializatia 11 egunez, pues espero nuen itzela izango zela, eta bueno, eta hala izan zen, ez da, esperientzia izugarri ederra. Bai, ni 20. korrikan, okerrez banago, bai, parte hartu nuen 20. korrikan, 2016an, eta zirkorrika kanta izan zen urte hortako kanta edo mantra bat bezala daukate buruan gordeta, bai, eskerrak polita zen, eta zerk eraman ninduen baietz esatera edo, nik gutxien espero nuenean deitu zidaten Bilbotik, pertsona bat behar zela, animatzen nintzen, eta baietz esan nuen. Pentsatu gabe, gero pentsatu nahi ama, lanean azaldu behar dut hau, konprometitu naiz, baina emozioak eraman ninduen hori baietz esatera, eta, zuek esan duzuen bezala, privilegio hutsa delako furgoneta barruan joatea. Nik Angelari hartu nion lekukoa, 3. korrika izango dut aurtengoa, eta orduan oso urdurita oso unkituta jartzen naiz irudiak ikusten ditudanean, ze ikusten dut 10 egun barru Euskal Herriak zelako zirrara, zelako magia biziko duen berriro ere, eta gogorarazten dik gainera, eskualde honetan bizitzan behin bakarrik gertatuko den zerbaiten lekuko izan garela, Amurriotik hasiera, eta lehenengo kilometro eta urteetan nahikak Euskalduntzaren alde, bai Aiaraldean eta baita Ipar Euskal Herrian justo aurten gainera bertan dago fokoa, eta umenduak ere azterketak euskaraz egitearen aldeko aldarria eraman duten gazteak izan da, ni urduritasunez eta magiaz bizi dut hau, eta zerk eraman ninduen korrikan parte hartzera, auzolanak eta ekaren balioak, magia honen parte izateak eta euskara eta euskararen herri hori 11 elkarte, sindikatu, eragile, kirol, kultur, talde, etengabe mugitzen den herri bat, aldarri askorekin, uste dut lekuko bat baina askoz gehiago dela korrika, eta zentzu horretan 2 urterik behin egiten den ekimen ikusgarri, zoragarri, eta benetan furgonetatik eta aurretik eta atzetik ibiltzen garen honon begitatik ez, edo eta mundu mailan korrika aizpen bitartez, edo sare sozialetan edo prentzan, edo medioetan, euskara bezalako hizkuntza gutxitu bezain erraldoi baten adierazle izatea, beti dela plazera eta beti dela pozgarria. Bueno, behin motorrak berotuta, aipatu dugu hasieran, saiatuko garela korrikako aipatu duzue behin baino gehiagotan magia hori, horren atzean dagoena pizkate aletzen. Guk erabiltzaile bezala oso argi daukagu zer den, erabiltzaile parte hartzaile bezala parkatu, oso argi daukagu zer den egin behar duguna, lekukoaren atzetik korrika egin, lekukoa eskuz esku pasatu, baina imaginatzen dut korrikan furgonetatik askoz lan gehiago egongo dela egiteko egunerokoan. Orduan ez dakit,
ze funtzio betetzen ditu furgonetan dagoen pertsona horrek? Zeintzu dira egin beharreko lan guztiak? Bueno, igual lehenengo funtzioa edo gogoratzen naiz hori, justu hurbildu ginenan ordu batzuk arinago gure kasuan Gasteiztik Baionara izan zen, eta bueno, lehenengo funtzioa eta esan zigutena, funtzioa edo agindua izan zen, lekukoa beti begibistan eduki behar duzue. Beti begibistan. Bueno, pues batzutan multzoan bestela arriskua dago lekukua ez dakit batek etxera eramateko edo opari edo oroigarri moduan. Bueno, hori lehenengoa. Baina gero bestaldetik, bueno, multzoa handi bat mugitzen da herri askotan, eta orduan hori mugatu behar dugu. Mugatu esan nahi dut, hori kontrolatuta eraman behar dugu. Bueno, pues dana ondo joateko, ez da, eta orduan hor, ez da egite gero zuek zuzenketak egin, baina bueno, gure kasuan 14 orduko txandak ziren, 14 ordu furgonetan, eta gero 14 ordu atxeden dagokizun lekuan, berriro ere hartzeko, ez da? Eta lasterketan zehar, nire esperientziatik hasieran beldurgarriena edo nik beldurne handia nion esaten nuen, sasoi fizikoari, esaten nuen, 14 ordu, 11 egunez, sarritan jaitsi behar zara furgonetatik, igo, esaten duzu, bueno, igual bigarren egunerako bizkarreko mina eta etxera bueltan, hau ridikuloa. Eta ez, okerrena zen izan sasoi fizikoa, okerrena nire kasuan zen, nire kasuan eta ondokoenean ikusten nuen, estarria. Estarria, bigarren egunerako, bueno, claro, ahotsi gabe geratu, denbora guztian zaudelako hori girotzen, animatu behar duzu hor lekuko hartzen duena, venga, animo, orain ez dakiz elkarte gurekin, eta bueno, hori girotzen, ez da? Eta gogoratzen ez bigarren egunerako ja eskarmentua zutenek ere magia egiten zutela. Hartu pastillatxo hau herboristeria batetik ekarri dut, eta, bueno, kontu hori gogoratzen dut, eta, bueno, beste kontu batzuk aterako dira. Bai, gero lehen egon gara gure artean ere komentatzen, hori kontrolatu behar zirela kilometroak, ezta? Ea garaiz doan korrika edo atzeratuta baldin badoa, kaina sartu behar da. Eta bueno, saiatzen garaz, nik uste hori dago goratzen duana. Batez ere, gauez, saiatzen da kaina sartzen, eta gero hiri handietan edo herriguneetan apur bat moteltzen da erritmoa. Eta, bueno, gogoratzen dut ere, noizean behin, denbora guztia ezin mantendu erritmoa, baina batzutan hori, batean jaitsi barzanean furganetatik, bazen adrenalina topera, eta, bueno, nik gogoratzen dut jaitsi nintzen lehenengo aldian, erori nintzela, ze, klaro, horrek dauka bere trukoa, orain agian ez nuke jakingo ondo egiten. Claro, hasi barzara jaisten eta korrika egiten, baina, bueno. Galdetu nahi nizuenea hori praktikatzen den, korrika hasi aurretik. Nik ez nuen praktikatu, orduan nabaritu zen, eta besteak hasi ziren parrezka. Baina, bueno, ez dakit. Beti irune, guri, badago piztuta, gu atera ginen Otzandiotik, eta gogoratzen naiz hitzartu gintuztela 2 ordu lehenago, bueno, goizan joan ginen, furgonetak prestatu behar ziren, eta ostean, bueno, 5 hemen, ateratzen zen zeietan, 5 hemen, ez, 5 ez, 3 hemen danok, praktikatzeko zelan igo eta zelan jaitsi. Karo, karreran zoaz, eta ezin, zuri buruak esaten dizu, ez, pausu bat aurrera emateko, eta horrela eginez gero, oiaten zara atzera. Guk praktikatu genuen, horretan ja atentzia jartzen da. Ez dakizu ezen bat jende erortzen den, igotzen gaur egun ez da zorionez, esango du zorionez, AEKak lortu dituelako hainbat baliabide, zuzenekoak egiteko, argazkilari bat ere joaten da furgonetan, pitin bat gaur egungo garaietara egokitzeko, baina hala ere, beti dago jendea, erortzen dena, korrika zoaz, furgonetan horrela gidatzen, eta ezin duzun egin da aurrera botaz egiten duzu plast. Eta plast hori da, lekukoa pankarta atzeko marabunta esan egut ez da, plast bat bakarrik da, izan daiteke momentu batean, jaten baldin baduzu pankarta, horrek eragiten duen, kaos guztia. Orduan, korrikaren baitan askotan gertatzen dira
kaos momentuak ze pentsa, ez da, 14 orduko txanden logistika ere sekulakoa da, baina ez da furgoneta eta furgonetariak da. Aurretik eta atzetik, komunikazioan adibidez, ibiltzen gara korrikako bikotxe atzetik furgonetetan. Jeitzik, esprintak, pila bat esprint egiten dira korrikan, alde batera, bestera, baina horren inguruan ere bai, badago ere beste furgoneta bat, bi furgoneta egoteko denbora guztian ibilian, sekulako logistika dago. Eta jendeak bi urte ematen dira, burrengo edizioa prestatzen. Kilometro guztiak, ordu guztiak, gasolina nola bete, janariak, otorduak, gaur egun ere komuna dauka bigarren furgoneta, baina esan dut, segun zapuro daukazu momentu batean, korrika ez da inoiz geratzen, horrek suposatzen duen guztiarekin, eta geldi ezina da, horrek suposatzen duen guztiarekin. Saiatu gaitezke modu eskematiko batean azaltzen, egun normal, magiko eta normal hauetan, nolakoa den furgoneta bakoitzak betetzen duen funtzioa, zenbat furgonetan nordoan aurretik, nordoan atzetik, ez dakit hori eskema hori buruan daukazuen. Nik no. Bai, ni gogoratzen naiz, hori Izarrek esan duen moduan, bi talde egiten dira, bai? Kopuru ez dakitze aski, zazpi eta zazpi, bueno, orduan, talde bat lanean dagoenean bestea dago deskansatzen. Orduan, lanean dagoen talde horrek dauka ardura aurreko furgoneta, atzeko furgoneta eramateaz, eta orduan guk egiten genuen lehenengo gauza, bazen funtzioak banatzea, ez da? Gidaria, kopilotoaren lana oso importantea da, bai, gidariari eman behar dio pixkat elkarrizketa, baina horretaz aparte kronometraje guztia eraman, gero mikroan normalean pertsona bat edo bi, depende momentua. Orduan gu pixkat egiten genuen txandaka. Hori guztia ez egoteko 4 ordu pertsona bakar bat mikroan bestela gertatzen zen, ez? Bigarren egunerako motxila hartu eta etxea zoaz, beha, ez duzu ezer gehiago egin. Baina, bai, guk horrela edizio horretan eta suposatzen dut orain ere egingo dela horrela, ez? Gutxi gora bera denon artean funtzioak banatu, eta gero atzeko furgonetan beste bi pertsona, gidaria kopiloto eta atzeko zeran komuna dago, bai? Eskerrak, Irune komentatzen zuen lehen, bera joan zenean etxegola komuniketa, ez, eta bai, barkatu. Orduan, hori aurrera pauso handia izan da, eta bai, bueno. Eta nik horri egituko nioke, gaur egun ez, garaiak eta funtzioak aldatu direla, jarraitzen da rotatiboki, dena denon artean egiten, eta furgonetatik arago ere dagoela sekulako auzolana, ez? Bi furgoneta daude esan bezala, gaur egun 10 pertsona daude, argazkilari bat dagoelako kilometro guztien irudiak hartzen, zuzeneko realizazioan daudelako beste bilagun, gehi musika jartzen dabil beste bat, gehi gidatzen aurrean egoteko furgoneta bat beti, atzean beste furgoneta bat egon behar da. Orduan, 4 pertsona daude beti, piloto, funtziotan hasi kenketa egiten, gehi gasolina hartu behar baduzu momentu batean, egin behar duzula aurreratu, nolabait, alako tegemanejeak ere geratzen dira furgoneten itzalpean. Furgonetak bezain beste garrantzia daukaten nire ustez, furgonetan aurrean joaten den eskualdeko AEK-ko kideen kotxeak bidea markatzen dizuna, eta esaten dizuna, laster dator puntu beltz bat, zer da puntu beltz bat, furgonetak abituko ez den kale bat. Edo zubi bat, edo dozen gauza. Euskal Herriko arkitekturak halako puntu asko ditu, eta herriek ere bai. Eta gero atzean, furgonetaren mantenu ez arduratzen den beste AEK-ko veteranoen lantalde zoragarri bat dago, karrera osoa egiten dutena, prentza taldearekin batera, beste bi kotxe gehigarri direnak, ez delako korrika bakarrik une horretako karrera baizik, eta korrika izten duzun edo zoazen herri bakoitzan daukazun jende multzo guzti hori, kriston emozioarekin gehi antolatzen diren korrika kulturalak, gehi bestelako gitarauak, orduan, 360 gradukoko perspektiba batean, jende asko, elkarte asko, eragile asko mugitzen dira korrikaren baitan. Naiz eta ikur nagusia agian izan furgoneta eta atzetik doan jendea. Baina horren aurrean, horren parean eta horren atzetik egindako lana izugarria da. Eta logistika guzti hori, 23 ediziotan, hobetzen doa, neurtzen doa, kilometroak eta ibilbideak fintzen doaz, eta logikoki, atzerapen bat daukazun aldiro, nonbaiten aurreratu behar duzu.
Bueno, ikusten dugun ez da logistika oso komplikatu bat, furgoneten atzean dagoen logistika guzti hori. Aipatu duzu, ez? Hau dela momentu batzuk igual furgoneta sartzen ez diren kaleak eta uste dut lehen solasean ari ginela Irunezu gogoratu duzu laulako momentu bat furgoneta sartu ezin zen horrelako kale, esen kalea zehazki, uste dut ez dutasunen bat edo beste bizi izan duzuela, ez? Bai, ez du gogoratzen oso ondo herria, baina gogoratzen dute lekukoak gurutzatu zuela, ez dakit, Pasaian izan zen, eta gu furgonetan geudenok geratu behar ginen pasau barik, baina ez ginen konturatu eta 3 pasau ginen, beste txalupa batean. Eta gero nire kideak zirenez profesionalak, korrikalari profesionalak, hoiek harrapatu zuten gero berriro korrika, eta ni geratu nintzen, apur baten erdi galduta, baina gero berreskuratu nuen berriro dana, edo nire zain geratu ziren, eta, bigarren furgonetakoa, klaro, lehenengo ez. Baina, ez dakit, horrelako esperientziak eta askotan gogoratzen dut Arrasaten eta kale oso estuak daudela eta hor pasatzeko, profesional izan behar, gidari profesionala. Eta behin, nik gidatzen ari nintzen eta geratu zen hor kolpe bat eman nion eta etorri behar izan zen kide bat eta furgoneta atera, baina atzekoa zen, Bai, beste kontutxo bat horrekin lotuta, kontuan izan behar dugu, Irunek egin zuenean, 10. korrika, 11. korrika, mugikorrena oraindik ez zegoela. Orduan, sorpresak topatzen zenituen bidean, eta furgonetek ere bazeukaten beste funtzio bat. 2 furgoneta, sarritan ere igual, atzeko furgoneta joaten zen gasolina botatzera eta gero aldaketa, eta zio zer behar izan ezkero, demagun ez dakit brida batzuk, zio zer lotzeko, burdindegi batera, erosi, gaur egun imaginatzen dut, mugikorrarekin eta errezagoz, esan alduzue, hau behar dut. Eta horrekin batera esan nahi nuen hori justu leku batera heldu eta furgoneta ezin pasau. Lehenago esaten genuena, ezta? Lehenengo agindua, lekukoa beti begibiztan. Orduan, gure kasuan, ez dut astuko agoitzen, Iruñetik gertu, ara sartu, eta jendetza zegoen zain, eta jendetza koloretako banderolekin. Gogoan izango duzue, Itoitzeko urtegiaren kontrako mugimendua, orduan, guretzat oso argazki ederra, polita, zegoen jende nagusia, gaztia, umeak, eta horiek jarri ziren tropelean, eta gu furgonetarekin aurrera. Eta momentu baten, agoitzen, kale bat oso estua eta furgoneta ezin pasau. Orduan, furgonetan bertan geratu zen, saltu egin genuen furgonetatik, eta gu handik korrika, eta azkenean gero herriaren kanpoaldean hartu gintuen, baina izan zen, sorpresa, baina gero sorpresa ederra ikustea irudi hori, ez da, banderolena, eta herri bat bizirik. Aipatzea, nik uste dut, 2 edo 3 izan genuela, gurpilak zulatu zitzaizkigun, 3 horrek esan nahi du, momentuan bertan erabaki behar duzula, hemen gelditu atzeko furgoneta aurrera, eta lekukoa danak geldirik badia momentu, pixkat, ateratzen da, eta karretatik, baina jartzen zara urduri. Eta besterik, basauri nik uste dut farola baten kontra jo nuela. Eta horrelakoak sortatzen dira, asegurua dago eta ulergarria da. Eta jendea dago eta horrek beti laguntzen zaitu, aurreko korrikan oso irudi historikoak ere gertatu ziren. Eman genituen, elurretan eta euritan lehenengo ez dakizen bat egunak. Eta tarte horretan lautadan ezin zen aurrera egin eta jendeak korrika bultatzen du, jendeak aeka bultatzen du eta hori ere bada korrikaren emozio edo pizgarri eta esentzia bat, momenturik kaotikoenean edo estoporik handienan ere bai daukazula berme bat jendearekin ondo aterako zarena, hori bai. Furgonetan bizi intentzioa da ere erraldoia, niko geratzen dut egun hartan, Gasteizen egon ginen bezperan eta guke komunikaziokoa Gasteizen egin genuelo eta goizeko 7 ez egietan altzatu eta hartu genituen lautadan. Galdetu genien, ze moduz, eta hien aurpegia zen ez dut aztuko.
sinestu ezinik oraindik zer gertatu zen, baina, bueno, korrikako furgoneta, pentsa, 10 egunez etengabe, geratu gabe dagoen furgoneta bat oso mantxo doana, imaginatu edozein ibilgailu zenbatera joaten da furgoneta. Oso, nosbait kalatu behar da, nosbait alakoak gerratu behar dira. Horregatik, bigarren furgoneta dauka ere soinu ekipoa jarri eta alako gauza horiek aurre ikusita daude, naiz eta ez ustekotarako beti dagoen tartea. Eta txaluparekin askotan, behin behintzat tokatu zen zait, lekukoa pasatzen da, gehi furgonetako bi, txalupan eramalarekin, beste aldera, horre, ez dakit non izan zen, Hendaia inguruan izango zen, eta gero badira ere bai, ibilbidean zehar, aurreko korrikan adibidez, Gipuzkoako herri bat zen, bide berde bat hartzen zuena, eta hor zegoen, 10-12 kilometroko premio bat, furgoneteroek egin behar izan zutena, furgoneteroek argazkilariak, esan nahi bermatu behar duzu, bai, klaro, alako eguneak tokatzen zaizkizunean, AEKaren konpromisoa da, hasieratik amaierara, ekimen honetako mezua iritzi dadila, eta Euskal Herri eta mundu osoan zabaltzea, beraz, alako momentu asko ematen ditu, eta beti eteratzen da. Korrika beti eteratzen da. Bueno, aipatu dugu hor anekdotaren batean edo bestean, baina ez dakit besteren bat duzuen bai, koldok bota du hasieran, funtzio nagusietako bat badela lekuko abistatik ez galtzea, eta ez dakit hau den igual sekretuak desbelatzea edo, baina ez dakit bizi izan duzuen benetako lan tentsio momenturik lekukoa desagertu delako edo norbaitek. Olako lehendak askotan entzuten dira, ez dakit zuek bizi izan duzuen horrelako egoerarik edo... Bueno, nik desagertu ez, baina lurrera jauzi askotan, eta igual ilunetan, eta bapaten ez duzu ikusten, eta erori da, baina ilun dago, ez da ikusten, ez da topatzen, horre nik gogondakat 2 minutu edo egon ginela tentziopean, furgonetan, etzen agertu zen, baina... horrelakoak baina beste batean uste urtzari daukadala entzun da, baitu egin zutela, lekukoa, txantza bat zen, baina pentsa zen nolako txantza, ez? Bai. Eta gero guri gertatu izan zaigu ere baten batek oso ondo eginda, baina beti ere jendeak errespetu da maitasuna dio korrikari eta ez da gehiagora joaten. Kilometro hartu eta propos eraman broma egiteko lekukoaren pareko bat, egin kanpiaza eta gero esan ez, eta halako momentuak ere oso politak izaten dira. Beti ere, asmo honez egindakoak direnako. Nik igual apur bat lehen esan duzunaren arira izar, korrika, eskertu behar da, furgonetan joan garen hon eta joango zareten hon, edo eskertu behar da hemen herrian geratze, hemen herrietan egiten den lana izugarria da. Ze korrikak aurrera egin dezan, kilometroak prestatu, korrika kulturala, lehen aipatu duzuna. Benetako lana nik uste dut hori dala. Gurea lana da, baina plazerra bai. Eta, hori, eskertzea apur bat, apur bat ez, asko, berrietan egiten den lana. Hildo horretatik ere gauza, bera, harrigarria da furgonetan zoazela, imaginatzen duzu, baina, bizi arte, edozein herritara zoazela, ikusten duzu, pertsona nagusi batzuk, gazte batzuk, txokolate bat prestatzen, zuri emateko, ekitaldi bat, eundaka eta eundaka ekitaldi dira antolatzen direnak, eta Iruneke ondo esan bezala, izugarrizko lana egiten da herrigintzan. Hortik ere, ezagutzen genuen korrika. Laudion bertan, urrunera joan barik, ekitaldi hau berau, mendibilaldia, umentzako tailerrak, 1000 kontu egongo dira, eta hori bada, herritarren lanari esker, eta ahaztu barik, AEKaren lana, hori lehenengoa, AEKako kidek egiten dutena, eta beti egin izan dutena. Beste garai batzutan, gizajoak esango dute, kuestazioa egin behar zen, atera horrak kalera itxulapikoarekin, eta gaur egun bestelako lanak, baina eurentzat ere, badira hilabeteak lanerako.
Horre, aipatu duzu ez, herrigintza eta, kontatu dituzue anekdota batzuetan ere herri desberdinetan nola bizi den korrika. Nik galdetu nahi dizuet, zuek furgoneter izan zaretenean, edo, zure kasuan izarra dibez aurten bebai, Euskal Herria goitik bera zeharkatu duzue, zeharkatuko duzue, oso desberdin bizi da korrika Euskal Herriko txoko batean eta bestean zeintzuk dira hor dauden desberdintasunako, non igartzen duzu hor desberdintasun handiena, ze alde dago, ez? Korrika Bizkaiko hiri handi batetik pasatzen denean edo Zuberoako herri txiki batetik pasatzen denean. Nik uste dut korrika badela Euskal Herriko edozein herriren Euskal Herriaren adierazle. Bai, hau da, eta gainera oso irudi markatuak ditut. Nafarroan zaudenean edo maule batean, sekulakoa da ikusta bertan zelan bizi eta zelan antolatzen duten bakoitzak bere ritmo, bere erara eta bere estilora. Osa, iparraldeko dinamizatzaile edo animatzaileen erritmoa eta jendearen erantzuna oso ezberdina da. Bermeon aterako daizkizu, arraunlariak bere trainerarekin, iparraldean zehazkakoak, edo, zorionez ez, orain azterketak euskaraz eta bestelako mugimendu batzuk ere badira, baina nik adiez markatuta itzen ninduen, Tafaian duela bi korrika, eta biga ez dakizein izango zen, Tafaian egonda, eta halako eremu edo herrietan zeinetan euskararen presentzia eta bizitzak oraindik garapen askoz gehiago daukan, AEK euskaltegi eta ikastoletan eta bestelako tokitan egiten den lan guzti horri eskerrak gogoratzen dut. Lehenengo furgoneta pasa, jende guztia pasa, bigarren furgoneta pasa eta oraindik 70-80 urteko emakume nagusi bat katxabarekin zelan zioan, gainera komunikaziotik irudi momentu hori jaso nuen eta oso birala egin zen bere garaian. Ez zuen nahi korrika ustea, eta korrikak badauka magia hori. Furgoneten aurretik jendeak korrikaren zain dagoen une hori eta ostean geratzen dena inork ez du nahi beti irriparre batekin. Izango da, momentu bakarra jendeak korrika edo oinez sekulako irriparrearekin egiten duena. Eta agurtzen duen momentu horretan ere magikoa da izten duen marka eta irudi hori. Eta gogoratzuta diez maulen ze posita, ze arroza duen bertako izango da jende nagusia edo beste belaunaldi batzutakoak euskaraz ez direlako horren beste espazio eta hainbeste gazte, kasu horretan gazte asko zeudelako, oso unkituta zeudelako, eta berdina gerta daiteke Enkarterriko hartzentalez batean, Guinez batean, edo Herriosan zeinetan korrika orain arte horren beste ez den pasatu lur horietan, ez? Orduan bai ikusten da guzti horren islada eta guzti horren erantzuna. Besteok igarri duzuen bai alde hori? Nabaritzen da ezberdintasun handia. Lehen aipatu dudanez, nire oroitzapena dira igual Nafarrokoak eta batez ere Tutera aldean eta hortik hori, zelan ez dakit jende gitxi egoten zen, batez ere gogoratzen dut gaua zala, jende gitxi, baina talde bat gogoratzen dut etorri zala, uste dut ez dakit nondi, baina Gipuzkoatik zetorrela eta hartu zuten herriberan kilometroa. Eta hori, ez dakit hori zen, unkigarria, edo bertako, edo lekuko hartzea pertsona bakar batek, bera bakarrik eta hartzea. Eta nik uste dute horiek dutela benetako meritua. Guretzako laudio batean ere korrika egitea erraza da. Edo, baina horrelako herri komilen artean galdu hoietan eta ordu txikitan, hori da nire ustez, edo ni momentu horiek unkitu ninduten pilo bat. Bai, gauza bera, gustatu zita hori izan duzuna, ez da, laudio baten errezagoa da ateratzea, eta atera behar gara, eta argi dago, baina itzelesko meritua du, ikusten duzunien beste leku batzutan, izan alda herri bera, edo izan alda, ni goratzen naiz, gure kasuan
kanpetzutik, ja mendialdean eta hor kuadrilla batzuk itxoiten, eta esatuzu ordu txiki horietan, eta esatuzu horixe meritua. Eta horixe meritua gainera kasu batzutan, euskararen presentzia hori txikiagoa denean, eta hor lan bikoitza, hirukoitza egin behar da, eta ni olako irudiekin unkitzen nintzen. Eta, bide batez esatea gogoratzen naiz, kanpetzu inguruan esan dakoa, mendate baten hor galdua, hor ikusten dituzu 3 lagun bide bazterrean lekuko hartzeko, eta horietariko bat Laudiokoa. Bertan zebilen lanean, bai, hau ezaguna duzue, Diego Bande uartekoa, bai? Eta, ilusio itzela, furgonetatik jaitsi, eta, Bai, gutxi ja aipatzeko, ja, esan duzu gehiena, baina bai, igual nik furgonetan joan aurretik ez korrikan irudia, ez? Dakasun irudia bada jendetza, ez Laudio bat irudikatzen dugu. Eta furgonetan konturatu nintzen, ostras, ezetz, Nafarroan, aipatu dituzuen txokoetan, ze momentu intimoak bizitzen diren, ez? Eta ze politak eta horiek benetan gelditzen dira memorian gordeta. Bestela berdin dio Laudio, zen nahi dut, Laudio edo Bilbo bat, jendea egongo da berdin, baina horrelako lekuetan, orain gogoratu dut, Nafarroan ez dakitzein herritan, herri txikia, pare bat korrikalari, besterik ez zegola, eta ikusten genuen urrun andra bat, bazeukala zerbait, eskuetan, ez genekien zer, baina gauko ordu txikitan. Eta bapatean gerturatu ginen, gelditu, ezin gara gelditu, nola geldituko dugu furgoneta, baina bakizu zer dena, eta prestatu dudala bazeukan barrunak egin zizkigun. Goizaldeko 3:00, ze momentu polita, beretzetik irten zen guri eraman zigun, ezin dut korrik egin, baina hau da, eskartzeko zuei lan egiten duzuen lana, eta hori hor gertatu zen, ez dakit ze pena, herria ez du gogoratzen, baina ze keinu ederra. Nik horri erantziko nioko ere, ez lekuetako ez, zaintza hori ez, eta Urrunera joan gabe hartzen niegan Burgoseko muga bat zeharkatzen dut, hor badago, bihurgune batean. Etxe bat eta baserri bat, zeinetan, bertako, ez dakit izena, baina urtero edizio guztietan prestatzen dute Kriston Amaiketakoa eta furgonetero ematen diete. Eta gero Hartzeniagako jende guztia joaten da korrikaldu baino lehenago horra, egiten dute Amaiketakoa, eta gero bakoitza bere kilometrora joaten da. Eta halako momentuak ere sekulakoak izaten dira. Eta gero uste dut ere bai, aikak ere egin izan duela, bai furgonetetako edo lanean dagoen jende guzti horren zaintzarako ere lanketa bat. Gaur egun askotan gogoratzen dugu, ez? Uradateko garrantzia, norbait zerbait baldin badu, eskatu, lasai, tori, ura, ikusten duzu jendeak daramatzala kilometroak emozionatuta, eta esaten duzu, jaia, baina nonbaiten geratu beharko da, ez? Egia da atzean beti doala ambulantzia, baina zaintzari ematen zaiola ere garrantzia bat behar furgonetatik, eta baita herritik furgoneta barruan doazen guzti horiei begira ere. Zenbat batata tortilla, zenbat pasta, igual hemendik ere bai deia, hurrengoan, hori oso ondo dagoela, baina norbaitek piper beteak, edo albondigak, edo 10. egunean ja, edo 3. ja igual tortilla bat, ondo, baina nahiago duzuela beste zerbait. Eta gero, balen babesarekin lotuta geratu zaite hortzintontzian, gogoratzea ere, bai, zaintzaren ikuspegitik ere, AEK zainduta laguntzeko beharra eta premia, petoak, banderak eta daudela, baina gaur egun ere kuestiazioaren ordez, bizun bidez AEK eta korrika bilatuta ere, dagoela ekarpena egiteko modua, eta txandak egiteko ere bai, Baionako jaialdirako eta horrela, badirela deialdiak, eta zara sozialen bidez, euskaltegietako kideek eskertuko dutela bakoitzaren ekarpen hori ere. Vale, igual paso eman aurretik galderei, ez dakit galderei dagoen pantailaren bestaldean, edo gutako norbaitek edo zer bota nahi duela, edo ezin ekarpen bota nahi duela, galdetu nahi dizuet zuei, ikuslei mikrofonoa pasatu aurretik, nola biziko duzuen aurtengo
korrika, ze ilusiorekin, ze gogorekin, imaginatzen dut agian penaz furgonetan ez egotagatik, zu izar imaginatzen dut oso gogotsu, superposi furgonetan egotagatik, ez dakit, hausnarketa txikian nolako harrera egingo diozuen korrikari. Bai, bueno, nik uste dut pixkat guztiok begiratzen digula izarri inbidiaz. Baina, bueno, nik aurten albeste kilometro ingo ditut, umeekin, lankideekin, ez dakat, oraindik ez dut planifikatu, baina bai, egingo dut. Eta gero helmugara, bai ala bai. Bueno, nik arro herri begiratuko diot korrikari, nire ekarpen eta privilegiotik, komunikazioan egon izelakoa eka laguntzen 3. eta furgonetatik, aurreko herrian, atzeko herrian, pizkatxo bat, korrikaren txori hori izango naiz, egalaria eta ahotsa eta irudietan lagunduko duena, eta beti bezain zoragarri, ilusioz, baina eskertuko nuke eta deia hemendik botatzen dut ere, inbidiatik begiratu baino, parte hartzetik begiratzeko, ez dela bakarrik korrikan lekukoaren atzetik egotea, baizik eta egunerokoan urratsak ematea, egunerokoan AEK eta euskalduntzeko lan egiten duten edozein elkarte eragile horien esku ere badagoela, eta euskaraz bizitzea oso posible da, euskaraz bizi gara eta euskaraz eroso eta harro eta irriz nahi dugula bizi. Bai, egia da, korrika pasatuko da Laudiotik, eta bueno, euskara gelditu behar da Laudion. Euskara ez da joan behar korrikaren atzetik, hau da, euskaraz bizi behar dugu korrika garaian eta korrika garaia ez denean. Eta, bueno, nola biziko dudan, beti jartzen zait, oio ipurdia, entzuten dudanean, badator furgoneta, eta, bueno, oroitzapenak, eta benetan, zirrara, eta emozioa, eta hori, lehen esan dugun magia hori, eta, bueno, korrika ingo dugu alduguna. Horixe, edizio guztietan bezala, emozioa handiz, eta momentu itzela da, eta nire kasuan minutu gutxi edo kilometro edo denpora gutxi, sasoiak ez dialako laguntzen, baina oso importantea da hemendik esan duzuen, ez da, korrika ez da bakarrik furgoneta pasatzen denean, korrika ere bada aurretik hori, egiten diren emanaldiak, ekitaldiak, eta batez ere ostean egiten den, ez da, eta hori, beti bezala AEKak asmatu du hori leloarekin, arro herri, ez da, arro egon behar gara gure hizkuntzaz, gure kulturaz, baina arrotasun hori erakutsi behar dugu, eta hor urratsak eman behar ditugu. Oso ez dakit, norbaitek galderarik daukan pantailaren bestaldean, eta hemengo norbaitek, hemen dituzue gure 4 protagonistak, edo zein galdera duzuela. Esan duzue denbora osoan 2 furgoneta dauzela. Eske zait geritu argi, Bat aurretik doa eta bestea atzetik, eta ulertzen dut txandaka direla. Atzekoa gero aurrera doa? Ez. Beti doa aurrean. Claro, eta zelan aldatzen duzue pilotoa eta kopilotoa eta martxan, hau bai. Gure garaian une batzutan aldaketak egoten ziren, aurreko furgoneta momenturen baten igual zeozer egin behar du, edo gasolina bota, edo danadalakoa. Orduan, hor aprobetxatu egiten da, jende gutxiago dagoen tarteetan eta atzeko furgoneta aurrian jartzen da, eta bestia badoa, gasolina hartzera, danadalakoa, eta orduan jokatzen da horrekin. Eta aprobetxatu egiten dira tarte horiek, ez da igual, edo jende gutxiago dagoenean, Bilbo baten esaterako, hor adigon behar gara guztiok, aurretik, atzetik, baina badaude tarteak hortarako. Krisi momentu horietan esan dozuena, ez da gertatu inoiz furgoneten arira, Karo, demagun, aurreko furgoneta joan behar duela gasolina gotatzera. Getatzen da, atzeko furgoneta. Eta kasualidad, atzeko furgoneta horri zeo zer gertatzea? Daukazu beti mantenu talde bat, seguro nosbait 23 edizioetan gerratuko zela, baina horretarako ere bai aurre ikusten dira egoerak, eta gila da gero, toki batzutan
furgonetak parez pare jartzen direla, hirietan, karril asko duen momentu horietan, bai jartzen direla parez pare furgonetak eta guzti hori koordinatuta egiten dela. Bai, eta aipatzen zenuen gasolina botatzarena, gasolina furgonetan bertan doa. Zan nahi dut, goian depositoak daude. Orduan badago beste arduradun bat, zelako modernidadeak, Beti dago arduradun bat, bai, gasolina betetzeaz, arduratzen dena. Da azken gauza, ja, aipatzen dituzuen Nafarroko herri txikiak eta, baina niko goratzen dut, hemen orain ja, azken aldian, Urduñatik datok Baiaratik eta Amurriotik Laudiorantza doa. Gutxi gora bera, baina orain dela urte batzuk, askotan pasatzen zen gauez, eta Amurriotik Altubera. Eta askotan egin du hori. Eta ni goratzen dut, ez dakit 2015 izango zen, 15-16, ez dakit noiz izango zen korrika. Altubetik gora, metro erdi elur, aita eta ni bakarrik. Eta izan zen superpolita, eta utzi genion lekukoari bateri bakarrik. Osa, orain gutxiago. Eta izan zen, niretzako da, politenetarikoa. Ez dakit beste norbaiten eduen galderarik, ez? Espazio untzi horien inguruko sekretu gehiago jakin nahi. Bestela hemen agurtuko ditugu gure protagonistak. Aste bete falta zaio korrikari, eta unkigarria da pentsatzea, aste bete barru egiten ari garela, lanean oean, beti egongo dela norbait korrika, eta haiekin batera, Koldo, Irune, Izar eta Angela bezalako furgoneteroak ere egongo direla laguntzen. Seguramente asko gogoratuko direla zuetaz korrika ziztu bizian pasatzen denean herriren batetik, baina zuetaz ere gogoratuko gara korrika iristen denean Baionara onik, osorik eta lekuko eskuan. Orduan, besterik gabe, eskerrik asko bertaratzeagatik, eskerrik asko zuei ere etortzeagatik eta pantailaren atzean egon diren guztiei, eta eskualdeko errepidetan ikusiko dugu elkar.